Argitan, Emakumearen Aholku Zentroak eta Berri Otxoak gizarte bazterkeriaren aurkako eta gizarte eskubideen aldeko plataformak etxebizitza duinak eskatu dituzte babes ofizialeko 125 etxebizitzaren udal zozketa baten aurrean. Asteazken honetan, ekainaren 1ean, irekiko du Barakaldoko udalak Zerraldan, Lutxanan, babes ofizialeko 125 etxebizitzaren zozketan izena emateko epea. Zozketa irailean egingo da. Kontzentratutako pertsonek bingo batekin salatuko dute etxebizitza duina izateko eskubidea bermatzen ez dela eta eskubide hori zozketatzen dela. Mobilizazioan salatzen da udaleko gizarte zerbitzuek ez dutela aplikatzen Barakaldon etxegabetze bat jasaten duten familiei bizitoki alternatiba bat ematea eskatzen duen legedia. Eusko Jaurlaritzako Etxebizitza Sailak eta Barakaldoko udalak genero indarkeriaren biktima diren emakumeek aldi baterako egonaldi batean 4 hilabete baino gehiago ematen dituztenean etxebizitza duin bat eskuratu ahal izatea eskatzen duen araudia ez betetzeagatik protesta egiten da. Bizkaiko Foru Aldundiak berak ere jasotzen du hori bere eskuliburuan, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeentzako baliabideak.